Kaixo, datozen minutuetan, aste honetan erregistratutako adierazle ekonomiko garrantzitsuenen laburpen berri bat eskaintzen dizuegu. Horra ba, lehenik eta behin, euroguneko sektore pribatuaren PMI konposatua bezala ezagutzen den jardueraren hazkundeari erreparatu nahi diogu. Maiatzean, 60 punturaino hurbildu da. Bigarren adierazlea, martxoan Euskadin sinatutako hipotekei buruzkoa da. Horiek, 135 baino gehiago igo ziren urte arteko indizean. 4 jarraian gora egin dute, eta horrek adierazten du 2008ko beherakada atzean geratu dela. Azkenik, saltoki handietako eta elikadura kateetako salmentei jarriko diegu arreta. Esparru horretan, 10% inguruko gorakada izan da. Batez ere, elikagaiak ez diren produktuetan bizitako hazkundeagatik. Produktu horien salmentan 160 igo da. Hurrengora arte!